trikitilari onenetakoa. Mundu mailan bera da onenetakoa erran dezagun, ez? Eta berak bazun esperientzia trikitixa horrekin jotzen. Mino, ja, jotzen hasi nintzenin, ja problemak hasi ziren, ez? Abioi hartu behar nun. Ni lehenengo kontzertura 7 kanta jotzeko joan nintzen 4 trikitixakin. Claro, bere tonuk direnak, ez? Denak tono ezberdinetan, ez dakit jakinen duzu gehienak, trikitixa limitatua dela, eta trikitixakin tono guztiak ezin dela jo. Eta errantzean, urrengoko utziko dizut 2 trikitixa eramaten, bino jazen repertorio osua jotzeko, 2 trikitixa bakarrik. Orduan, 2 trikitixa hartu nitun, eta tono zailetan, hola, ez, ikasi barri zanun repertorioa. Orduan, hor ja izan zen eretzat, salto handi bat, ze, karo, ez gaude oituak tono arraro horietan jotzen. Orduan, ordu haunitz izan ziren, hola jotzeko. Eta ja, jo nunin 2 trikitixakin erraten dit, bale, aitzongi, oen trikitixa bakarra. Orduan, 2 trikitixakin jotzen nuna, bigarren trikitixakin jotzen nuna, pasatu horren izan nun trikitixa batera. Orduan, doko trikitixakin errandezagun jotzen dut tono guztitan oain, ez? Eta ja hori jo nunin errantzean, bale, oain ikasi bartzu irlandesan estilun jotzen. Eta bidalizian Irlandara, aste bat pasako, eta hartu nitunan klasik, ezagutu nuen Shannon, eta bere helburua izan da ere bai, ikasi zu repertorioa, baina nahi dut pixkot gehiago. Ja, jotzen zu repertorioa 2 trikitixakin, oain gehiago. Jotzen zu batekin, baina nahi dut gehiago. Ez izan da, berare joan zait, ez dit esigitu lehenengo momentutik, dena nahi dut, ez? Bino bai izan da, poliki, eta gero bertze problema bat, minori hasieratik izan zen, trikitixak fuertegi sonatzen zion berari. Nahizun, molestatzen zion gehiegi. Eta hortako, hau ez, baina bertze trikitixa dokat kapatua. Orduan, gutxigo sonatzen du, eta sonatzen du irlandesan, goxogoa da, ez? Ni jau igual ohituratu naiz bertze soinu hortara, Bino, bai izan dela, bera joan zaite esigitzen, zenik ez nun ideiken, ikusten nun ja lehenengo kontzertun primeran iten nula, bino ez, guartu naiz, badut, ikasteko banula honiz, eta guainikan gelditzen zaitela aitza honitz. Bueno, bilak ibilizeateia nazioartean kontzertuak ematen. Nahiko nuke kontatzia Euskal Herrin kontzertu bat ematia, eta hor, kanpon ibilizeaten hiritan eta lurraletan, ze ezberdintasun da hon, Euskal Herriko kontzertutan eta kanpoan, eta gero igual, ez dakit anekdotan bat, edo zerrek harritu zaituen zuei, gehien? Bueno, Euskal Herrixan nik usteet isadanok ezagutzen zuela trekitixaz, mundu guztiak ezagutzen trekitixa, baina, ja Euskal Herritikan kanpora aterata, Madrilen, Valentzian, pixkat txokatu iten die trekitixan, hola entzutia, hola talde baten hain integrauta, pixkat impactatzeie. Naiz eta Xabi Solano, Arakama, badaude adibideak, baina alare pixkat txokatzen die. Orduan, hemen edo kanpoan jo, badago beti sorpresa puntu hori kanpoan. Eta anedotan bat, gixasan, ez dakit etortzen. Itxaso jutzeko jo lehenko kontatzeko eta berrakordatu zaiten baten bat. Bueno, nik egilarran suertea dutena da Carlosekin abilena, ez? Orduan, Carlosekin nago babestua bezala. Carlos ikustera doaienak, badaki trikitixa ezpada bertze akordeoi diatoniko bat ikusiko duela. Hala ere, nera anekdota pila bat ditut onak, baina iduitzen zait interesantiare bai txar batzuk kontatzea, ez? Txarrak edo niri behintzat iritsi zitzaiten bat. Jendik normalin trikitixa hartzen du aitzongi, ze, gure taldin dago biolina, flauta, ez, folk etzaio gustatzen Carloseri, baina, estilo hortako musika da, ez? Orduan, trikitixak ez dio impactatzen jende horreri, ze badaki aurkituko dun zerbait dela, ez? Bino niri pasatzen zaitena, Carlosek beti, bai hemen, Euskal Herrin, edo bai eta kanpunagolare, beti erraten dit Euskaraz solasteko, ze, ni Euskal Herriko naiz, eta berak ere badaki gaztelera solastia niri hauniz kostatzen zaitela. Orduan, beti fandango bat aurkeztu behar dutenin, hitz batzuk iten ditut Euskaraz, eta gero esplikatzen dut, bira, ni Euskalduna naiz, hitz batzuk iten ditut Euskaraz, eta bertako hizkuntzan, Ameriketan manago inglesez, eta Frantzi manago frantzesez, eta Espainia mali manago, gazteleraz erraten dut, ni Euskalduna naizela, Euskaraz bi hitzin ditutela, baina lasai, hau trikitixa da, esplikatzen dut, zer den trikitixa, eta pasazitzaitan Santanderren gure agitz lagunak dire, eta solastu nun Euskaraz, eta normalin Carlosen kontzertu joatera
ikustera joaten den jendia, bastante burua, ez dire karratu, erran dezagun, ez? Binon, han bazegoen jende batzuk, ez zutela hitzongi hartu, nik euskaraz solastia. Orduan, izan ditun kritika publiko batzuk, Facebook bidez, gaur egun edozeinek solasten aldu, ez? Edozeinek ematen aldu bere iritzia, eta denetik deitu zian, sartu zen euskaldun guziakin, nik euskeraz solastu nulako, eta ez nun kriston txarla eman, erraten dutena izaten da, itxaso dut izena, nire hizkuntzan ez duzu ezer ulertuko, baina lasai guaini solastuko dutela zuen hizkuntzan, edolako zerbait erraten dut. Eta han bai, sentitu nintzela gaizki, izan zen, baina zergatik nik nire hizkuntzan egiteagatik aditu behar dut hori, eta biolin jolia Kanadakoa da, eta arek bere hizkuntzan egiten dut, arek ez daki espainolez. Eta arek inglesez egiten du, bere rollo gotatzen du inglesez, eta inork ez dio deus erraten, ez? Eta izan zen momentu bat erranula, ez dut gehi euskara solastu nahi. Eta, karo segrantzian, eta zergatik ez duzu solastu bar gehiago euskaraz, ez? Azken izure hizkuntza da. Eta, bueno, horri igual izan zen ere bai, begiak idektzeko momentu bat, errateko, posbira, munduntan, badago ongi egiten duzu gauzak zure ustez, mino beti badagola norbait etzaiona gustatuko. Eta kasu hontan zen hizkuntza, etzun musikakin ezer ikustekorik minon, horixe pasa zen. Bueno, gisa zen guri ere pasazitzaigun olako bat, Valentzian, eta hori izan zen, jun aurretik. Ja anuntziatu zuten Valentzian gure kontzertu bat, eta gugu periodikoan atea ginen. Ja beste nivel bat, ja periodikoan atea ginean, hori ginala euskaldunak, eta bueno, beste hitz oso polit, ez oso polit batzuk azaldu ziren, eta, bueno, egia esan ez da bat ere, ez da bate polit, edo hola jutia kontzertu bat ematera, baina, bueno, sortatzen dira holako kontzertu ezain politiak eta eman behar dira. Azkenian jende gutxi batzun gaitikan, asko ez da politiagatzen. Eta nerean, gure anedota, aurreko urteko udara izan zen, oso egia zen, kontzertu pila bat eman genitun, eta izan zen pixkat kaotikoa, egia zen, igual 3 egunetan, iten genitun furgonetan, pila bat ordu, egun baten jotzen genuen Galizian, eta hurrengo egunean zakaun kontzertua Bartzelonan. Eta orduan, egun osoa furgonetan viajatzen, eta gero Bartzelona iristen ginean, eta kontzertua eman behar genuen, eta kuriosoa da, galdetzen jatela kuadriakoek, baina untzakoen, zenba juerga ez, Bartzelona, Madrilen, eta esaten joe, jatzen ginen Bartzelona, jotzen genuen kontzertua, eta ia geunden, juten ginen lotara segituan. Zurrengo egunean, berriro jun behar ginen, Valentzira, jotzea koste kontzertu bat, eta furgonetan iten genuen, iten genuen, demora guztian geunden edo kontzertuan, edo lo. Eta etxea jatzen ginean, eta beti esaten ditaitak, etxea zatoz, lota eta jatea. Eta gero, jutezea lagunena edo kontzertuta, baina, bueno, anedota bezala, Bai, hori esaten joan, azkenen guk ikuste dugula eta du gainen gauzaik politena edo ez, baina gero bidai guztik, ordu guztik, zuek jaso, gidatu ez dakit, ez, gogorra izango dela ere bai horta moldatzia. Bai, nik, hola, kontzertuk sueltu dienin edo bizpairu segido direnin, aguantatzen zu bekio, ez? Minon, direnin ja hilabete terdiko jirak direnin, ez? Espainian, oaindik distantzik txikisa marrak dire. Estatu batutara joan nintzenin, lehen gurtin, hango distantzik bide motxa zen 8 orduko bide bat. Ez, han abioia ere hartu genuen tarteka, minon, han distantzik bertze batzuk direz. Ura bai intzitzaiten gogorragoa, apenas iten genuen janariaretzen berdina, eta pixkot ikusi nuen, Espainian alde hortatikan, dena urbiltxeo dagoela, eta bos ordu egiten direla erraixagoango zezen joan, eta oandik hemengo luakin zeunden, eta etzen nuen errekuperatu lo ongi itia, eta gogorra da alde hortatik, minon, nola horren gustokoa dugun egiten duguna, ez? Pozik egiten dugu, eta azkenin, guartzen zara egindako lan horrek aurretik, txapelketatan eta sartutako ordu horiek, edo trikitixa
alik eta hobekina jotzeko egindako ordu horiek merezi izan dutela, ez? Azkenin hori aitzaitz polita da. Merezi dula azkenian sufrimenduak. Josune, zuek Japonen egon zinaten, eta ez dakit hemen dagoen jendeak, baino nik behintzat kuriositatea dakat Japonen ze entzule eta ze publiko juntzan untza entzutea, eta ze nolako esperientzia izan zen. Jo, oso politia ze iritsi ginen ara eta zan dena berria, zan dana desberdina zan. Eta kontzertuak hemen izaten dian bezala plazatan, han jotzen genitun lokal txiki-txikixetan. Eta jendia zan oso desberdina, baina harritu